ekimen orokor baten ondorioz sortutako ekimen zehatz bat. Martxoaren 12an egingo da ekitaldi bat. Baina hasteko ekimen orokor hori aurkeztuko dugu. Igazko herri urrats jaialdize ospatu zanien, eurizea ban, pixka txartu urtea ban ekitaldiarek, eta zehazkakuek dei orokor bat egia bien. Azkenengo urtietan herri urratxera jende gutxio joeten dala sumatzen da bielako, eta egun aretan bereziki herri urratxek txartu urtea belako. Eta guk dei hori jasota, dida komunikazio enpresakuok, lankideekin gaize aztertu, eta erabaki gendun urrengo urteko kanpainie, geukengo gendule, eta borondatezko lanaz. Bueno, egin gendun kanpainie, eta hasi ginen lema bat sortzetik, lema laku bat munduan da, eta laku bat munduan horrekin, lema horrekin, nahi dugune transmititzie die 3 dei edo. Dei bat euskaltzaliei, edo eskari bat, edo esan nahi bat euskaltzaliei, aldarrikapen bat. Esatie euskeriek badekola leku bat munduen, eta guk badeko gule, edukin behar gule leku bat munduen. Dei bat erdaldunek dienai, baina euskaltzaliek dienai. Eurei be, badekila mundu bat euskararen munduen, badekila leku bat, eta batez be, badeukila leku bat euren semea labentzako euskararen mundura hurbiltzeko. Eta dei bat instituzioei. Instituzioei esanez, euskarak behar dabela leku bat munduen. Ofizialtasune da hori, eta euskariek behar dabela leku bat munduen aldarrikatuz. 3 gai horrek ikutzen gendu zen, leku bat munduan lemarekin, eta hasi ginen kanpaina lantzen, eta gure inguruko enpresa eta entitate ezberdinek eskaini zien, gu eskaini ginen moduen, kanpainan parte hartzen eta herri urratxei laguntzeko prest, ezta? Lehenengo berri txarrak taldi izen zen, eta behorrek egin da musikie, bideoklipa eta musikie kantue, herri urratxena, eta gainera herri urratxe egunen joengo dabe. Eta horren ostien etorri ziren, gurekin lan egiten dabeen beste entidade batzuk, webguniek egiten dabezen bitar lan entidadie, Igor Hortza Bertzolareze gurekin lemak eta sortzen dabezena, Mikel Garaizabal enologue, Pirritx eta Porrotx eskaini zien ekitaldi bat gratis moteko, AEDE elkartie eskaini zen autobusek antolatzeko. Bueno, ikusi gendun alako badauela atxekipen edo laguntzeko borondate bat Euskal Herrizen, eta pentsau gendun lemari beste buelta bat emotie, laku bat munduan lemari, eta esan gendun, bueno, azeitek ez dugu egiten, jenteari berba ikutzen kanpaina bat eiketik aparte, jentearekin landuko dugun kanpaina bat. Hori gu ere lakuko da. Eta hasi ginen horretan, eta ara nun Durangaldien sortzen den halako ekitaldi bat egiteko borondatie. Eta hor sartzen die, hemen gauzenok, Berbaro elkartie, Kafe Antzokize, ikastolie, Gurrutzea ikastolie, Anboto astekarize, eta pentsatzen dugu antolatzie ekitaldi bat. Oin Beñatek azalduko dau ekitaldiru zer dan. Guztiok, bai elkartiek eta bai elkartietako kidiok, lan egingo dugu egun horren aurretik, egun hori prestatzen eta baike egun horretan lana eginez, kobratu barik eta herri urratxi dirua eta babesa emoteko goguaz. Egune 12:00 hasiko da, eguerdiko 12:00, Mikel Garaizabal enologuen eskutik, ardokata oso berezi bat antolatuko da, Plateroenien bertan izango da. Euskal Herriko ardauek dastatuko die, eta ardo dastaketa bitartien, zuzenien Eñigo Marraskizek, zuzenien Eñigo musikie, eta poesiak errazituko die. Oso formatu bitxi baten, eta, bueno, proposamen nahiko ausarta eta erakargarri dalakuen gauz. 3 euroko sarreri izango da, 3 euroko txartelak egongo die parte hartu alizeteko, eta hori 12:00 izango da, bezkal ordura arte. Gero bezkal ordue, ordu bizetan deku ipinite,
ez da izango bezkai normal bat, bertso bezkari bat baino, eta Igor Elortza eta Sustraiko Lina bertsolarizekin amaituko da bezkari hori. Bajan eder bat izango da, eta bueno, asmo da, antzokizen izango da bezkai horretan be, jenti egon eta kuadrilla ederra batzi. Eta goztien, Zaitxarrietan Pirritx eta Porrotxen ikuskizun eukiku, bertan, platuen hori be. Eta, bueno, 3 ekitaldizok sarreriaz die, ardokatie 3 euro esan duen moduen, bezkeize 20 euro, eta Pirritx eta Porrotxen ikuskizune 6 euro. Eta, bueno, honek emoten dago, oindala urte batzuetako, urte askotako lan moldera bueltetan gabizela, ez da. Eta zelan da posible, hainbeste urte eta gero zehazka mogoko erakunde bat hain errotute dauela emoten duen erakunde bat kolokan egotie, hori da gaur eguneko errealidadie, eta euskalgintzien erronkak, ez dauz egon kortute eta ondino bidabe danon laguntasune eta bultzadie. Horan galdera begire, zehaitik ez, euskalgintzan ondino eitiko dauzen lanai, elkarlanien heldu eta egonkortzat joten duzen proiektuek, bizi irauteko lan eskintzeko.